Brunelleskik lortutako kupula erraldoi hau errenazimenduaren simbolo bihurtu zenak bazuen teknologikoki aurrerakuntza handia. Erromatik ekarritako ideia kupula bikoitzarena izan zen panteoikoa eta gero arrai-hezurra deituriko adreiluen arteko lotura asmatu zuen. Adreiluak hileran jarri ondoren, kopuru baten ondoren adreiluetako bat vertikalki jartzen zen. Horrela, indarrak egokitu eta hormaren zurruntasuna handiagotzen zen. Inongo beste euskarririk erabili gabe. Irudia ekarriko dugu eszenara, eredu gisa bezala funtzionatzeko. Internetetik hartua da. Eta ondoren kuboa eskalatuko dugu Z ardatzean altura egokitzeko, isa ardatzean zabalera egokitzeko, eta I ardatzean sakonera egokitzeko. Behin adreilua eginda daukagunean, Shift D bitartez kopiatuko dugu behin eta berriz, eta ardatzak erabiliz, kasu honetan isa ardatza erabiliz, bertan hilera bat osatuko dugu. Lau adreilu ondoren, bosgarrena vertikalki jarriko dugu, horretarako R sakatuko dugu, eta 90 gradu jarraian. 90 zenbakia jarri, eta aurrera emango diogu. Behin vertikalki jarri ondoren, eginda daukagu arrai-hezurra deiturikoaren eskema nagusia. Aukeratuta guztiak, Shift D sakatuz kopiatuko ditugu 5 adreiluak, eta ardatzak erabiliz birkokatuko ditugu.